Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Miren Saez ezagutzeko aukera izan dugu. Ingeniari kimikoa da eta ikasten zegolarik Mexikora joan zen beka batekin. Puebla, edo Heroika Puebla de Zaragoza, Mexikoko laugarren hiri populatuena da, 1.900.000 biztanlerekin. Puebla estatuaren hiriburua da eta herrialdearen erdialdean dago kokatuta, Popocatépetl sumendiaren oinetan. Bere unibertsitateak eta aeroportuak ospea ematen diote, eta horietako bat da, hain zuzen ere, Miren Saez zara joatearen arrazoia. Kaixo, Miren, zer moduz? Arratzaldean oso ongi. Bueno, konta iguzu, nongoa zara? Ni aiegikoa naiz. Bai. Eta nun ikasi zenuen? Batxilergoa hemen egin nuen eta unibertsitatea Bilbon egin nuen, ara joan nintzen, hori da. Zer ikasi zenuen? Han ingeniaritza kimikoa egin nuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta orain zertan zabiltza? Orain hemen Alboan nabil lanean, herri batean, hor fabrika bat daukagu, eta hori, 2 urte daramatzat, oso gustora. Ingeniari bezala? Bai, prozesuan nago lanea egiten, hori, produkzioa pixka bat kontrolpean eukita, jendearekin lanea, eta oso gustora. Beno, Bilbon ikasi zenuen, baina ez zinen 4 urteak han egon. Ez, hori da. Hor lehenengo urteak horre egin duen, eta azkeneko urtea ja Erasmus antzeko bat egin nuen. Nora joan zinen? Mexikora joan nintzen, Latinoamerikara, eta hor Mexikon. Eta orduan Erasmusa ezen, ze Erasmus da Europarako, eta... Hori da, programa honek dauka izena Latinoamerika, sin más. Eta zen nolako esperientzia izan zen? Oso ona. Egon nintzen bizitzen, Mexikoren erdialdean, defetik pixka bat hegoalderago, eta estatua Puebla da, hiriburua ere Puebla. Eta hor, hiri handia da, bai. Eta gomendagarria? Bai, oso. Oso jendea oso jatorra, janaria oso ona, dena ona. Eta, zenbat denbora egon zinenan? Guztira uste dut 11 hilabete izan ziren. 9 hilabetetako kurtsoa, eta gero egun batzuk lehenago eta gero nintzen. Denbora luze? Bai. Eta gainera ez nintzen bueltatu. Hor egin nituen hilabete guztiak, bai. Aprobetxatzeko. Bai, orduan oso polita, ez? Bai, oso ongi. Oso gustora. Kontatu diguzu Mexikora joan zinela, unibertsitateko azkenengo urtean. Hori da. Eta zergaitik Mexiko? Betidanik izan dut Mexikora joateko gogoa. Pentsatzen nuen, noizbait, bidaitxo bat egingo nuela, baina aukera hau ikusita aprobetxatu nuen. Eta kontua da, urte batzuk lehenago, liburu bat irakurri nuela. Novela historiko bat, Mexikori buruz. Eta asko gustatzen zen, hain kondairak, haien mitologia, hain zituzen eraikuntzak, eta hori guztia ikusi nahi nuen. Mexiko indigena edo? Bai, horrelako zer. Bai. Eta Mexikoko ze partera joan zinen? Mexikoren erdialdera joan nintzen. Mexiko oso handia da. Eta, erdian DF daukagu eta 100 kilometro hegoaldera Puebla dago. Hor estatua handi bat da eta haren hiriburua Puebla. Hor egon nintzen hiri horretan. Nahiko handia da, ezakit, pare bat milioi pertsona bizi dira horre da. Nolakoak izan ziren prestakuntzak ara joateko? Pizkat liosoak. Bai, hemengo partetik oso ongi, unibertsitatean lagundu ninduten, bisadoa eta zerrenda batekin egin manituen gauzak. Baina hango partetik hori esaten duten ritmo karibeñoa egia da. Eta azken momentura arte ere ez nekien hor ikaslea izango nintzela. Orduan, hegazkina ere azkeneko momentuan hartu nuen,
bazirudien ziur zegoela joango nintzela, baina haien erantzuna enekien ere oso ziur. Bai, pixkat hori erritmokari baino, esango nuke, baina bueno. Zaila izan zen etxea, lagunak, familia ustea? Hainbeste emozio neukan eta hasieran ez. Halere gogoratzen dut, bidaia egin behar nuenean, hori nire familiarekin, Madrilera jo nintzen hegazkina hartzera, eta azkeneko momentuan horra zer esatu zitzaidan, eta negarrez hasi nintzen. Horrelako bildur bat gainera, bakarrik joaten nintzen, baina bestela ez zitzaidan kostatu ez. Bueno, eta ohitzea zer moduz? Pues hasieran pizkat zaila. Bakarrik heldu nintzen eta hango hiriak nola dauden kaleak antolatuta dena ezberdina zen. Jendeak oso ezberdin hitz egiten du, ez badirudi ere. Autobusak ezberdinak, ezakit, bai. Hizkuntza berbera, baina... Bai, baina ezberdina gogoratzen dut, lehenengo egunean. Iritsi eta bigarren egunean unibertsitatera jo nintzen. Eta haien departamentu batera sartu nahi nuen eta atean, seinale batean, jalar jartzen zuen. Eta klar, honi jalar. Zer da jalar? Atea jo, atea ireki, bultzatu, ez nekien. Azkenean, jalar da tirar. Eta bai, ez dakit, badirudi ezetz, baina badira hainbat hitz ezberdinak, bai. Nolakoa da geografikoki Puebla? Puebla justo itsas mailatik 2000 metrotara dago. Nahiko altua da, baina ez duzu igartzen. Lautada erraldoia da, eta ez dirudi. Nahiko laua da dena, ez dago mendi gehiegirik, baina baditugu pare bat nahiko famatuak. Justo Pueblatik ikusten da Popocatépetl eta horrelako batzuk. Hori Asumendia, ez? Bai, hori da. Justo han egon nintzenean, izan zituen pare bat aste nahiko movidito. Eta gertatzen zen hori kotxeetan, geratzen zela horrelako kapa fina bat. Errautsak. Bai, errautsekin hori da. Bai. Bueno, esperientzia ezberdina, ez? Bai, hori da. Hemen ez ditugu, sumendirik. Ez. Eta demografikoki jende asko bizi da? Bai. Gertatzen zitzaian hemen Nafarroan, ohituta gaude igual, herri bat hemen amaitzen da, eta hurrengo han hasten da, ikusten da oso nabarmenki, nola herri bakoitzak bere zonaldea daukan. Baina han bat amaitu eta hurrengoa hasten da. Agian tipo Iruña eta Berriozar edo Barañari ezakizuna, baina han normalean ez dago eraikin alturik, denak dira etxe txikiak. Orduan ez duzu ikusten ezberdintasun hori. Eta jende asko bizi da. Bai, etxeak, bai nabarmentzen da ez daukatela diru askorik. Bai, eta hori, justo Puebla asko sakabenatzen da lurraldean zehar, eta hori, ez dakit, 2 milioi pertsona daude. Ze hori, gizartea nolakoa da? Bada ezberdina, adibidez, kalean musika asko dago, dena guztiek daukate haien musika aparatua, bakoitzak bere musikarekin, denak ez dituzte izten, bazkaltzerako orduan adibidez, dena jarraian. Eta esango nuke, igual edukazio maila edo hemen baino baxuagoa dela. Eta ez dakit, dena ezberdina, jasteko era, hitz egiteko era, errespetu askorekin hitz egiten dute, askotan gracias, dena, por favor, ez dakit, bai. Kanpotik ikusita ere, gizarteari dagokionez, badirudi zenbait arazo dituztela narkotrafikoarekin edo banda armatuekin. Segurtasun aldetik, zu nola bizi izan zenuen? Nik hori ez nuen ikusi. Erasmus ikaslea ginen eta igual beste Mexiko batean bizi ginen. Baina nik ez nuen ikusi. Hango jendea bai, batzuk pixkat bildurrekin mugitzen dira ez, kontuz kotxearekin, kontu zuen poltsoekin, zuen mobiarekin, nik hori ez nuen bizi.
bai ikusi nituen igual pues, pare bat pelea edo pues, ikusten da polizia ere pues, ez dakit, ez duela oso ongi lan egiten, ez dakit nola esan, bai. Eta adibidez, orain Estatu Batuekin polemika dago, harresiarekin eta guzti hori, eta zuk hori, erlazio hori Estatu Batuekin edo, azkenean ondoko herrialdea da. Bai. Zerbaitetan ikusi alzenuen, hori nabaritzen zen edo... Ez, nik ez nuen ikusi, esango dizut ere, hortatik oso hegoaldera geundela. Baino ez, eta mexikarren partetik ere ez zegoen horrelako ez gustoko sentimendu bat edo ez dakit nola esan ez. Gehiago esango nuke, haiek, ez dakit, nire iruditzen zitzaidan, Estatu Batuetakoa hobea zela, ez? Pixka bat, diru gehiago, ez dakit, ez nuen ikusi hori. Bueno. Kulturalki, lehen eleberri bat irakurri zenuela aipatu duzu, eta hori dela eta Mexikora joan zenula, eta antzekotasunak altzeuden edo kulturalki ze ikusi zenuen? Irakurri nuen arekin esan nahi duzu. Bai, edo orokorrean, nolakoa da kulturalki? Behitu adibidez oso erlijiosoak dira, hemen baina askoz gehiago. Unibertsitateko lagun batekin joan nintzen haren herrira, Oaxacako estatuan, eta bere familiarekin geratu nintzen. Oso erlijiosoak dira, parte hartu nuen haien afari batean, egiten dute horrelako paseotxo bat, hango arropak jantzin dituen, eta oso polita. Badaukate horrela nolabaiteko erlazioa haien oraingo erlijioa eta aintzinako erlijioarekin hori da. Horrelako zer. Eta gogoratzen dut, hango emakume zahar batzuk galdetu nindutela, nik erlijio zintzen edo horretan sinesten nuen, eta nik ez esan nuen, ni hori besatzen dut. Eta esan zuten, ze arraroa. Ez? Nola, Espainia jatorria denez haientzako, haien erlijioaren jatorria, arraro egiten zaie hemen, maila hori pixkat baxuago dela, eta aldiz oso altua. Ze hango gazteak ere sinisten dute. Bai, nahiko religiosak dira. Bai, eta eramaten dituzte kruzifijoak eta ezkontzekin eta gauzaiekin badira. Bai. Eta mitologiaren aldetik badituzte ere sinismenak edo? Bai, ezakit, egin dute horrako remix bat. Lehengoa eta oraingoaren artean. Baina bai igual erabiltzen dituzten hitz batzuk edo esaera zaharrak, badira lehengoak, bai. Edo kondairak eta horrelako. Bai, hori da. Bai, eta egiten dituzten gauza batzuk ere, bai. Badituzte horrelako nola... Jakuzi ez... Vapore askorekin dituzte adobezko etxeak. Eta hori antzinakoa da, baina orain erantzuten dute, ez dakit, pixka bat, ez dakit, remix. Katrina, adibidez, hori ere hango sinismen bat da, edo simbolo bat, ez? Bai, hori da, los muertos. Bai. Ze Halloweenen... Bai. Hori... Gainera hori bizi genuen, ze Halloweenean pixkat iparraldera joan ginen Michoacan izeneko estatu batera. Eta hor pasa genituen, eta bai, egiten zituzten dantzak, abestiak, haiek gauean hilerrian elkartzen dira. Eramaten dute janaria, edaria, eta hor egoten dira hilerrian, hitz egiten, dantzatzen, edaten, eta guk hori ikusi genuen. Bai, ezberdina. Eta badago jendea, Katrina hori sinisten duena. Da, kalabera moduko bat, baina jainkoz moduko bat, edo... Bai, ez dakit nola den, baina kolore askorekin, ez da hemen bezala igual iluna, beltza, koloretsua. Bai, Halloween jaia, alaia. Bai, hori da. Eta hori kulturalki. Orduan, guzti hau kontutan hartuta, esango zenuke Nafarroarekin ezberdintasun handiak daudela. Bai. Dena, hori, janaria, erlijioa, juargan irteteko modua, kuadrillak, bikoteekin harremana ere, bai, nahikotxo.
Bikoteekin adibidez, zertan? Pues dira pizka bat posesiboagoak nik uste, eta emakumeekin halako autobusean joan eserleku bakarra eta emakumea hor egon behar da. Edo nik ere ikusi ditut bikote asko mutila da neska eta mutila neskaren poltsoa eramaten. Ez? Pues, ez dakit, jokaera pizkat ezberdinak. Bai, nik ez nuen ezer rarorik ikusi ere, baina detaile txiki horiek, bai. Eta faltan bota izan zenuen zerbait? Hasieran ezerrez, ez nuen, amaieran lagunak, familia, hemengo komodiade batzuk, baina bestela ez. Lehen ere aipatu duzu hori hizkuntzan ere ezberdintasunak daudela, eta ohitze prozesu hori ze esan alduzu? Adibidez, lehen komentatu duguna hori jalarrena, edo beste bat oso famatua dena da el tipiko coger. Hor, hori sexua esaten du hor, eta, claro, lehenengo 2-3 astetan, coger esto, coger lo otro, ez dakiz, eta azkenean, klasean farreska, zuen lagunak farreska. Azkenean ikasten duzu, eta Seguretzat, coger ez da hartu, hartzea, eta haientzat sexua izan. Bestela esaten dute tomar, adibidez. Bai, eta klaro, hori azkenean 2 astetan ikasten duzu eta jaz duzu gehiagorik esaten. Bai. Nolakoa da Mexikon bizitzea? Topikoak betetzen aldira? Nik uste baietz. Ez dakit oso ongi bakoitzak zein topiko dituen, baina alkohol asko dagoela, jendeak nahiko etxedaten duela, hori bai. Eta nahiko berotzen direla, ez dakit nola esan, edaten dutenean, dira, ez dakit, negar egin behar badute, negar asko egiten dute, irribar egin behar dute, oso irribartzak dira, edo, ez dakit, oso sentimentalak, oso... Hori bai, grazia egin zidan, ze hori ikusten da pelikuletan eta ez. Eta, pixka bat oso amorosoak direla, abestiekin, ranchera amorosoak eta oso gustuko dituzte. Denek jakiten dituzte guztiak. Zer da gehien harritu zizuna? Pixka bat horrela gatu nintzen, ze, klaro, ni, ara joan nintzenean niretzako hori zen arraroa, ezagutzeko, berrikitan nengoen, berria niretzako. Eta nik espero nuen, ikusten nuen gauza guztiagatik, harritzea, disfrutatzea. Eta haiei ere hori gertatzen zaie. Nik gustoko nituen aurpegi mexikarrak, moreno, ez dakit. Eta haientzako txuriak garenok, ez dakit, oso gustoko dituzte, ez? Espainolak edo europearrak, asko nabaritzen da norden kanpokoa eta norden mexikarra. Eta grazia egin zidan, ez dakit. Haiek ere nire reakzioa izan zuten, nirekin. Eta zer da gehien gustatu zitzaizuna? Bidaiatzea esango nuke. Bidaia asko egin genituen, hilabetero egiten genuen baten bat, gu berritan ere bidai luzea egin genuen, eta, klaro, hain handia da, eta herrialde berean, basamortua, oiana, karibea, mendiak, ibaiak aurkitzea, oso esperientzia ona izan zen, bai. Nola bidaiatzen zenuen? Autobusez, trenik ez dago, autobusez, eta herri txikietan pare bat alitan egin genuen ere bai, autostop. Han jendea, ez dakit, asko laguntzen du, eta autostop egin genuen. Ez izun beldurrik ematen? Hasieran bai, bildurra eta... Baina gero... Ez, gero ja, ez dakit, jende asko ezaguten genuen oso interesgarria horrela bidatuz. Hori, segurtasun aldetik lehen ere galdetu egin dizut, baina neurriak hartu behar aldira, han? Bai, pixka bat.
Guk ez genituen asko hartzen, esan dizut hasieran pizkat beste Mexiko batean bizi ginela, baina bai, adiz, taxiekin kontu handia izan behar da. Ze, naiz eta taxi normalak eta taxi piratak daude. Naiz eta taxi normal bat izan, ere kontu handia izan behar da. Hori, asko lapurtzen dute eta gainera, mendikara joateko, mexikar bati 10 peso eta guri, egun. Horrelako gauzekin, saiatzen dira aprobetxatzen. Eta, segurtasun aldetik ez dakit. Lapurketak eta hori, pizkat, ez, normala, hemen bezala esango nuke, Uri. Eta, bidaiatzerakoan, zure gelakide klaseko jendearekin edo... Nire pixukidekin eta bilatzen genuen batez ere zean, Nafarroako, Euskal Herriko eta Kataluniako batzuekin elkartu nintzen, eta batera bilatzen genuen. Ere, mexikar batzuekin elkartu ginen, eta bidai batzuekin, beste batzuekin, baina denetara talde handi bat ginen. Norekin bizi zinen? Bin Nafarrekin, Madrid aldeko mutil batekin eta Gipuzkoar batekin. Eta izan genuen ere bolada bat, frantziar batekin bizi ginen da eta mexikar batekin, baina. Eta etxea bilatzeko eta guzti hori, mendik edo han? Han. Lehenengo bi asteak unibertsitatearen hoteltxo batean edo gazte hotel batean egon nintzen, lehenengo bi asteetan. Gero han beste batzuekin elkartu ginen, taldea osatu genuen eta pisu bat hartu genuen. Orduan hemengo jendean ezagutu zen? Hori da, ni bakarrik joan nintzen eta nazlagatu nituen. Eta gaina, nafarrak eta, grazioso. Eta, gehiago guztiekin elkartzen zinen edo gehiago hemengo jendearekin edo hango jendearekin? Ni nire klasekideekin asko elkartu nintzen. Bai, lehenengo egunetik bertatik, haiekin nintzen nuen, gonbidatu ninduten kontzertu batzuetara lehenengo astean bertan. Bai, nahiko hori esaten dizute, bakarrik ikusten zaituzte eta ezakit, oso jatorrak. Orduan, biak, hemengo jenderekin eta hango jenderekin elkartzen nintzen. Zen eski zure klasekoak ziren hangoak denak mexikarrak. Bale. Ni bakarra hemengoa. Bai. Eta nolakoa da hango jendea? Normalean oso jatorrak dira. Asko laguntzen zaituzte, oso martxosoak. Aisialdian ze egiten dute? Klasean ez eundenean... Bai, nik ze egiten nuen. Adibidez, salsa klase batzuk hartu nintuen, afaltzea irteten ginen, hainbat gauetan, hainbat kontzertu ikusi nituen, garagardo bat egin nuen, zakit. Jaiak nolakoak ziren? Haien jaiak izaten dira, ez dakit, musika oso dantzagarria. Ez nintzen egon rock tabernetan edo dena oso dantzagarria, antro esaten dietek diskotekei eta oso dantzagarria, oso ongi jazten dute jaiarako, neskak Espainia margotuta, gizonak ere kamisarekin eta ez dakit, oso dotore irteten dira bai. Eta anekdotatxoren bat alduzu? Bai, behitu esaten dizuna harritu ninduela, hori haiek nola ikusten gaituzte gu. Egin genuen Eguberritan bidai bat hegoaldera. Eta hor Chiapas eta Quintana Roo ezagutu genuen, hor Quintana Roo Karibean dago. Tulum, Playa del Carmen eta Cancún. Orduan, eman genituen egun batzuk eta gero bueltan, ordu asko ematen dituzu autobusan. Orduan, bi zatitan egin genuen. Lehenengoan, pizkat iparralderago dagoen estatu batean egin genuen geldialdia eta gero pueblara joan ginen. Geldialdi hortan, goizeko 7etan edo iritsi ginen eta horrengo autobusa arratsaldeko 8etan genuen. Orduan ordu asko ziren. Ara iritsi eta normalean ez dituzte europearrak ikusten, jende txuririk ez. Orduan, egun horretako entretenimendua ginen. Orduan, inkluso gure autobuseroa, haiekin trabatu genuen,
egin genuen pixka bat hor, eta esan zigun, ez, nire ez dakit, bera, nahi, nortzen, zuekin doa, eta egun osoan izan genuen gizona gurekin. Ea ez zaizuen ezer gertatuko, edo ez dakit. Gu, pues, normal geunden hirian, bakarrik egunen genuen dena ezagutzen, eta ez genuen pentsatzen ezer gertatuko zitzaigunik. Eta haientzako eguneko entretenimendua ginen. Jende guztia kaletik, guri begira, ez dakit, neko kuriosoa. Eta gurekin egotzen. Esperientzia txarrik ez duzu izan? Bai, bai, pare bat alditan. Hori, pelea bat ikusi nuen, pasada bat. Eta nire lagunak hor sartuta zeuden haiek ez zekiten ezer, ez zuten jakin inoiz, zergatik egin izan zen pelea hori. Eta polizia ditu zuten, ez dakit nor. Eta galderarik egin gabe ez ezer, nire lagunak hartu, eta polizira eraman zituzten. Claro, ez genekien nora, ez genekien ezer. Azkenean nire beste lagun batekin taxi bat hartu, aurkitu genituen, haiek atera ziren eta etxera joan ginen. Claro, han ez zuten ezer galdetu, dena odolekin zeuden peleagatik. Claro, zeukaten dirua kendu eta mobilak kendu zieten. Ez bakarrik ziren lagundu. Borrokan zeudenak ez, poliziak, zan egin zu. Haiek odolarekin irten ziren borrokatik. Gero, polizira joan ziren, eta handik irten zirenean, berdin zeunden, baina dirurik gabe eta mobilik gabe. Orduan, hori da, asko sarretu nintzen, ez bakarrik ez zuten lagundu, baizik eta gainera zeukatenak kendu zieten. Hori, galderarik egin gabe ere, eta hori, eramaten dituzte alako rantxera batzuk poliziak, eta hor gainean egoten dira zutik, alde batetik bestera. Hor sartu eta eramaten dituzten, bai? Hori bai, eta gero beste txar bat ere taxiekin, lehen komentatu dizuna taxi buruz. Bai, taxi batek lapurtu zigun, bai, hori motxilak. Ni eta beste lagunei. Eta zer egin zenuten hor? Kotxetxik jetxi, dena hartu zuen eta joan zen, eta gu hor geratu ginen. Bi ziren, eta ez dakit gore, zer egingo genuen ez dakit. Bai, joan ginen polizira eta, nahi. Ez zenuten ez ezer lapurtzeko ez broma? Dena hartu zuten, gure motxilak. Baina gero, hori poliziara joan ginen eta laguntzarik ez. Ez, hori, que nos han robado, eta, ezer. Azkenan hori denuntziata jarri genuen, baina nire ez duten ezer egin. Bai, horregatik taxiekin kontuz. Bueno, bai, kontu handia izan barra beti. Baina beno ez dela oso petizitiboa, Unibertsitatea adibidez, hor ezberdintasunak aldo? Bai, maila baxuagoa ikasi nuen, eta klase guztietan joan zen, azketak egin nituen, lanak egin nituen, baina maila baxuagoa. Eta ez dira hain gogorrak. Irakasleak berandu heltzen dira, batzutan ez dira agertzen, ez dakit. Bai, pixkat ezberdina, bai, baina bueno. Bueno, gomendatuko zenuke Mexikora jatea? Bai, noski. Gomendatuko nizuke, problemarik gabe. Oso esperientzia positiboa, asko ikasi dut, pare bat gauza txarrak ere gertatu dira, baina, bueno, leku guztietan, supongo. Eta, bai, ni bueltatzeko horreketan nago, hango lagunak berriro ikusi nahi dut. Haiekin oraindik badaukat, bai, hitz egiten dugu. Eta ara joatea edo bai, joatea pentsatzen ari den norbaiti, ze gomendatuko zenioke? Asko bidaiatzea, taxiekin kontuz izatea, poliziarekin ere bai, eta hango jendearekin harreman asko izatea, bai. Gelakidekin edo ez dakit, baina bai, hor Mexikon barnean sartzea, bai. Bueltatuko zinateke? Bai. Bueltatuko naiz. Eskerrik asko, Miren. Zuei. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.